datuak eta humorea, gure tripan daukagu flotadorea. Ze potolo kuadrilla, ze talde pastela, ondoratuko dira Titanic bezala. Aklaratu gaitezen lehenengo egunetik, ez zitzarete sartu dutxatu horretik. Aztu dutxata egin, nahi deu plisti-plasta, etxean dutxatuta etorri berata. Ze graziosoa, nolako txistean, agujera lehorra eta motza izatea. Baina zuek igeri kontuetan zero, zueiago adila bat baietz egin gero. Ia ustu deu Kristina erdia. Bueno, hasi gaitezen, behingoz estiratzen, gorputz ona izateko hasi entrenatzen. Ez dugu estiratu nahi, pereza daukagu, jolasteko ordua noiz hasiko zaigu. Beretuta gaudeta, oazen uretara, beroketari gabe hasteko gai gara. Handiarekin ezin da berotu, bomba botata baiet du Kristina ustu.